Bizirik dauden letxugak, bizirik sustrai eta guzti zehaltzen baitira. Kutsaren azpialdean ura dutela, gisa honetara etxean, hilabete ere iraun dezakete. Azten segitzen baitute, maira eraman bitartean. Letxuga bizirik eramaten duzu etxera, kutsa ura dauka, janaria dauka, eta beti fresko goten da. La planta de lechuga, como todas las hortalizas, les da igual el elemento que tenga para las raíces. Igual es tierra, que igual es piedras que agua. Letxuga hidroponikoak dira munduan horrelako 10 baratze besterik ez da, eta 10 horietatik 3 Sartagudan, Nafarroan dira. Está catalogada como la mejor lechuga del mundo. Jatetxeetarako biziki ongi saltzen ari da. Hostoan hitzekoa zinez garbia kimikarik ez baita erabiltzen. Zapore suabea du eta testura gurina, berezia. La textura es como mantequilla crujiente. Es algo especial, es algo especial. Euro gehi balio du letxuga bakoitzak. Kalitatea gorena da. Azte hidroponikoa etorkizuna izan daiteke. Esta lechuga es 100% natural. O sea, nosotros no aportamos ningún producto químico, o sea, todo lo que se echa es orgánico. Egia esan urbaltzauek ostoa duen edozin barazkitarako balioko lukete, borraja, zelga, orburuak naiz atxikoria landatzeko. Sartagudan letxugaren aldeko autua egin dute, baina hidroponikoan tomatea eta pepinoa ere landatzen dituzte.